Que se note el cursillo de maquillaje, Gilkitxaro konpainiak lan berria dauka. Alperrak, tunanteak eta maleanteak. A ver, equipo, ez kauzela arriagan, ez? Qué raro, ¿ez? Hola, mapatean, venga, abizurik gabe, guazen. Eszenatokian inurri itxura duten 3 izaki eta abia puntua lege zahar bat. Entzun, bat! Oiko alferrak kartzelara. Aitzaki hartzen dugu, lege zahar baten aitzakia, Espainian zegoen ley de vagos y maleantes. Vagos, maleantes y peligrosidad social. Lege arbitrario horrek kaleetan aske nahi ez zuten edonor atxilotzeko ahalmena ematen zien agintariei. Kaka. Antena sartu dugu. Bai, homosexuala edo moskortia, Moskortiak, edo buruko gaitzen bat. Gorrak, gorpillo bat, hau da... Autismoa zauko jendea. Gizartetik, normalitatetik ateratzen zen edonor kabitzen zen lege horretan. Aitzaki horrekin, gaur egun pertsonak nola bizi garen, edo ze bizimodu daukagun edo pizkate parodiatu nahi dugu, nondik eta inurrien aldetik. Berez 3 inurri gara. 3 persona inurrirena egiten. Gora gure antena eskatuta! Gora! Gora! Ondo! Eta inurri horiek eskapau dira inurritegitik, personen mundura. Eta, artxibategi batera iristen dira, eta artxibategi horretan, artxibo ezberdinak arakatuko dituzte. Eta badoiz deskubritzen personen mundua ez tala bera pensatzen zuten moduan ez tala. Pertsonak ere beste modu bateko inurriak izan bagara, ez? Orduan, pixkat horrekin jolasten dugu. Agian intsektu zerratu ginen, hasieratik. Imaginatu erle izan eta estimamitan bizi. Eta erleak ere izan zitezkeen, baina erleek badute kutsu bat romantikoagoa, estiarena, erleak ere... Polinizazioa egiten dute, badituzte beste egin behar potente batzuk, ez? Orduan, desagertzeko zorian ere, ez? Orduan, erleek daukate romantizismo asko handiagoa inurriek baina, ez? Inurriak... Zapaldu iten dugu. Hori da. Osea, inongo begirune gabe. Eta epaiketarik gabe alferren eta gaizkilen legea aplikatu zion. Gizartearen erdigunetik zeuden guztiak zigortzeko aitzakia izan zen legea. Disidentzia hori hautatua izan edo ez. Bai, disidenteak, baina igual ez zeurek aukeratua edo, azkenan gizartearentzako produktibistak ez dien horrek ez. Gaur egun antzeko zerbait ere gertatzen da. Bai, eta ez da epaitzen. Bai, hori da. Dano daukagu barruan haindik lege hori... Bai, beste modu batean, baina gaur oso antzekoa da gertatzen dena, ez? Produktiba ez dana gaizki ikusita dago. Danok ikusten dugu gaizki, hori... Ez esaten dagoena gezurretan da, nik uste, ez? Eta eserrez egitea oso gaizki ikusi da. Eta oso zaila da. Eta oso zaila da, eserrez egitea. Baina, hori aldarrikatu nahi dugu. Haren korronte potolo badago ezerrez egiteko, baina ezerrez egite hori ere produktibizatzen ari da nola bai. Ez que nuke ezer egin behar, beti eroko greba orokorra antolatu beharko genuke. Señora, greba infinitoa, sí, señora, greba infinitoa. Ultraproduktibitate horri aurka eginez, elementu minimoekin jantzi dute showa. Infinitoa! Pentsatu genuen antzerki hau egitea prestatzea egiteko leku oso txikietan. Eta karo, horrekin batera, bapearik ez erabiltzea, adibidez, soinu ekiporik ez erabiltzea, argiak ere bai ez erabiltzea. Musika baino zaratak ateratzea gauzekin, idazmakina batekin, kanpai batzuekin, gero retroproiektore bat erabili dugu, argiakin pixkat jolasten, baina oso minimal edo ez da gizela esan dana, bakarrik erabiltzen ditugu bi entxufe. Jarduera erreformatzailea jangoikoa eta lege zaharrak lagun. Parasitoa. Walkitalkiak erabiltzen ere bai horrela pentsatu genuen, bare bai hauek publikoan artean joateko, danek entzuteko ondo eta... Badago hor ere beste zirkuito bat, bestelako antzeslan bat antolatzen baduzu, saia daukazula ez dakite taberna batera joatea, zure testuak, zure beste behar izan batzuk dituelako, ez? Bai, gertutasuna komentatu genuen asko ere bai. Oso espazio txikia da eta ikuslegoa oso gertu egotea nahi dugu. Oie! Alperrak! Como que alperrak? Hoi pagatu dutela! Zu ikusle moduan bebai, aktore amendi badaukazu, ea beste posteo bat hartze duzu, ez dakit atentago zauden, bai, beste posteo bat hartzen duzu. Eta erabiltzen ditugun elementu guztiak oso txikiak dira. Beraz, gertu egon behar zara ikusteko. Lehen ere hierarkia eta aipatu dugula, eskenatokiak ere azkenean ere sortzen du, ez? Beste oso ondo dagoela, noski, baina guk nahi genuna da guzti horrekin apurtu, bez? Eta igual denak inurri izan, ez? Guta ikuslea.
Ezerrez egitea aldarrikatzen badute ere, jada hasi dira hurrengo antzezlana irudikatzen. Imaginatzen dut hurrengakin pentsatzen hasiko gara, ez dakit. Beste gunean egon zan ja bota genuen gauza bat, a ber, Ez, orain joan nahi dugu pixkat mugimendutik eta dantzatik eta... Bueno, mesedez. Aitor, Bueno. Aitor etorri berri da, ontxe, Gijongo jaialdi batetik eta plastikoa eta musika eta esan duan ideiaren bat suertatu zaiola eta orduan abestere ekarri duan, ondin ez digu kontatzen. Jarriko ditu dantzan, hau biak. Bai, luego os cuento.